Amets Arzalius naiz, Endaiarra. Endaian sortu nintzen duela 26 urte terdi, eta oraindik han bizi izan naiz, oraintsu arte, eta orain egia esan nahiko bizimodu nomada daramate Endaia Zumaia ingurutik, Sara eta Lekeitio tartean nomada bat bezala bizi naiz. Nere bersolari kutxuna edo, esango nituzke txapelketan gure ondoan ibiltzen diren bat edo beste, baina pixka bat txapelketa zirkulotik aparteko bat aukeratzeko Jose Agirre esan izan dute maiz. Uste dut delako bersolari bat gure estilotik ezberdina dena, garai bateko eskola osoa duena bere baitan eta gaur eguneko munduraino iristen dena. Orduan esango nuke bersolari bereziena dela gaur egun niretzat. Doinu gustukoena ez dakit, bat baino gehiago esango nituzke, baina behar bada bat esaten hasi da, Salvadorren doinu bezala ezagutzen dugun edo lurraren pean sarban indaike edo ezakit hola izena duen, baina lari, larira, lari, larora, hori bat hautatzekotan.